Danok presaudete? Bai. Garazi presaude? Bai, bale. Kaixo, atzaldeon, ongi etorri danok osoko bilkurara, eta hasiko gara... Ondo? Bale, hasiko gara lehenengoko puntuakin, 2025ko uztailaren 15ko bilkurari dagokionak laburra irakurri eta onartzea. Bigarren puntua, proposamena, hitzarmena sinatzeko Debagoieneko mankomunitatearen eta haren kide diren hainbat udalen artean. Proiektu bateratu bat garatzeko, kanpoko argiteria publikoko instalazioak berritzeko, finantziatua, energia dibertsifikatu eta aurrezteko institutuak, IDAEK. Debagoieneko mankomunitateak aurkeztu du, mankomunitateak berak eta bere kide diren hainbat udalen artean sinatzeko hitzarmen proposamena. Kanpoko argiteria publikoko instalazioak berritzeko, energia dibertsifikatu eta aurrezteko institutuak, IDAEK finantzeuta. Proiektuan parte hartzen duten udalek, Debagoieneko mankomunitateko kideak diren heinean, batera idatzitako proiektua garatzeko egin beharreko kudeak eta ekintzak egiteko agintzen diote mankomunitateari. Proiektuaren aurrekontu osoa 3.764.881 eurokoa da eta Arrasteko udalari 953.617 euro dagokio. Mankomunitatea promotore gisa arituko da eta proiektua esleitu ondoren mankomunitateak dagokion mailegua izenpetuko du oinarri erregulatzaileetan eta IDAEK egindako deialdian ezarritako baldintzen arabera. Beste batzuen artean, interes tasa 0%, amortizazio modua hileko kuota eta maileguaren iraupena 10 urtekoa. Auzoen, obrak, zerbitzuak eta mantentzea batzordeak ondako hau proposatzen du. Bat, aurkeztutako hitzarmena ontzat ematea eta mankomunitatea baimentzea proiektua koordinatzeko eta IDAEren aurrean beharrezkoak diren ekintzak burutzeko. Hitzartzerik? Aho batez. 3. Agitax proposamena taxi zerbitzuaren 2026ko hiri tarifei buruzkoa. Agitax elkarteak idatzia aurkeztu du proposatuz 2026 urteko autotaxi zerbitzuaren hiri tarifak 3% igotzea 2025 urtearekiko. Auzoen, obrak, zerbitzuak eta mantentzea batzordeak honako proposatzen du. Bat, onartzea Agitax elkarteak aurkeztutako autotaxien 2026ko hiri tarifak. 2. Bidaltzea Eusko Jaurlaritzako Turismo, Merkataritza eta Kontsumo Saileko Merkataritza zuzendaritzari. Batetik, tarifak berraztertzeko hasitako espedientea eta bestetik, akordio honi buruzko ziurtagiria, tarifek berraztertzeko espedientearen tramitazioa egiteko. 2026 urterako 3%ko igoera dakartenak 2025 urtearekiko. 3. Akordioaren jakinarazpena bidaltzea Debagoieneko mankomunitateari eta Agitax elkarteari. Hitzartzerik? Aho batez. 4. Gipuzkoako Foru Aldundiko foru kontratazio zentralak bizitza eta istripua segurua kontratatzea esparru akordio bitartez. Alkatetzako lusapena erabaki eta berrestea. Gobernantza Departamentuko Foru Diputatuak 2025ko ekainaren 24ko Foru Agondioaren bidartez, Hermandad Nacional de Arquitectos, Arquitectos Técnicos y Químicos, Mutualidad de Previsión Social enpresarekin, Foru Kontratazio Zentralaren bitartez bizitza eta istripua segurua kontratatzeko esparru akordioa burutzea ebatzi zuen. Kontratuaren gehienezko iraupena 5 urtekoa da eta ondorioz kontratua osoko bilkuraren eskumena da. Premiazko izaeraz, alkatetza erabakiz esleitu zen eta ondorioz proposamena da alkatearen ondoko ebazpena berraztea. Esleitzea Foru Kontratazioaren Zentralaren bitartez bizitza eta istripuru aseguruaren kontratua. Hermandad Nacional de Arquitectos, Arquitectos Técnicos y Químicos, Mutualidad de Previsión Social enpresari. Zertzerik? Aho batez. 5. 2026ko ordenantza fiskalak hasiera baten onartzea. Ogasun batzordeak honako hau proposatzen du. Behin-behineko onartzea 2026ko ordenantza fiskalak aldatzeko espedientea, zeinaren ezaugarri nagusiak ondorengoak diren. Ondoko zergen karga tasetan 2% igoerak, ondasun higiezinen gaineko zergan, jarduera ekonomikoen gaineko zergan, trakzio mekanikoko ibilgailuen gaineko zergan, hirilurren balioa gehitzearen gaineko zergan. Tasen tarifetan jarraian azaltzen diren igoerak.
hiri hondakin solidoak biltzeko zerbitzuaren tasa, hau da, zaborrak 3,6 igotzea, edateko uraren tasa 5% igotzea, gainontzeko tasak 2% igotzea, salbu jarraian zerrendatzen direnak, tutoretzapeko etxe bizitzak, etxez etxeko laguntza zerbitzua, atartea, establezimenduak irekitzeko lizentziak eta soka. Prezio publikoak 2% igotzea, tasa berri batzuk eitzen dira, tasa batzuk indargabetzen dira, zerga eta tasen hobariaren aldaketak egiten dira. Idazketa aldaketa batzuk egiten dira kudeaketa hobetzeko eta ulergarriagoa izateko. Txarteak. Joseba Espeleta. Arratsaldeon, gaur ekartzen dugu hona 2026ko ordenantza fiskalen aldaketaren udal gobernuaren proposamena. Lehenengo eta behin, tributuak kontsumo prezioen indizearen KPI-aren arabera eguneratzearen aldekua gara, eta uste dugu berrezko neurria dela zerbitzu publikoen iraunkortasuna eta kalitatea bermatzeko. KPI-arekin doikuntza egiteak udalaren erosteko ahalmena zaintzeaz gain, horrekin lortzen duguna da alde batetik zerbitzu publikoak babesten ditugu, tributuak eguneratu ezian, inflazioak udal diru sarrera publikoak murrizten ditu. Doikuntzarik gabe, udalak zerbitzuak finanziatzeko gaitasuna galtzen dau, eta beste leku batetik kendu behar du finanziazio hori. Eta KPI-arekin doikuntza egiteak bai lortzen duguna da, tokiko gasunen iraunkortasuna bermatzen dugu. Tributuak izoztiak egiturazko defizitak sortzen ditu, eta defizitak ekar dezake, murrizketak egin behar izatea, edo finantzaketarekiko mendekotasuna sortzea. KPI-aren indeksazioak finantza autonomia bermatzen du presio fiskal erreala handitu gabe eta etorkizunean igoera bortitzak saihesteko beharrezkoa da. Organización para la Cooperación y el Desarrollo Económico, OCDEk berak, irizpide moduan, gomendio moduan hau aholkatzen dau. Tributuak KPI-aren arabera eguneratzea. Zerbitzu publikoak mantendu nahi ditugu eta horretarako diru sarrera publikoak inflazioaken eguneratu behar ditugu. Balio erreala, murriztu barek eta udalaren gastu ahalmena galdu barik. Bestalde, udalaren testuinguru ekonomikoa hau da, inbertsio handiak egin behar ditugu epe motzean eta horrek finantzia osasun ona eskatzen dozku. Udalak diru zaintzako gerakin metatua du aurreko ekitaldiatan izandako kudeaketari esker. Hala ere, superabet hori ez da nahiko izango epe laburrean egin beharreko inbertsioi aurre egiteko. Egoera horrek finantzaketa ituri iraunkorrak eskatzen ditu. Batez be, 3 egoera hauek saiesteko. 1. Birjatzeko gaitasunik gabeko soberakina agortzea. 2. Zorrekiko mendekotasuna eta ez dugu ahaztu behar, zorrak daukiela finantza kostuak. Eta 3. Etorkizuneko murrizketak funtsezko zerbitzuetan. Hori da gut saiestu nahi duguna KPI-aren eguneraketarekin. Ustuen dugu inbertsio publikoa diru sarrera aurreikusgarriarekin finantzatu behar direla eta ez aurrezki puntualekin. Eta uste dugu soberakina koltsoia dela eta ez egiturazko gastuak estaltzeko eta erabiltzeak etorkizuneko erresilientzia arriskuan jar dezakeela. Hori horrela, 2025ko KPI-a 2% inguruko izango dela aurreikusi duten teknikarixek eta 2025-2026 ikasturteko tasak ere 2% igo genituen ez ekainean, tributuen egoera orokorra ere 2% izatea proposatzen dugu. Iazko irizpide berdina da, gertatzen dana iaz 3%an eguneratu ziela bai ikasturteko tasak eta bai tributuak orokorrian. Irizpide horretaz aparte, badale ñabardura batzuk eta bata da zaborrarena. Zaborrarena 3,6 igo beharko dugu tasa legeak holan aginduta, derrigorrez. Beste ñabardura bada, iaz ez genituen igo, ondasun egin izinen gaineko zerga, ibili gaion gaineko zerga eta uraren tasa. Horrek ez gintuen ikutu, zaborra 1,28 igo genuelako, ez? Horten horrek eguneratzea tokauko jaku. Ordenantzetan dakargun beste puntu oso importante bada, uraren tarifa berriak onartzera goiaz. Tarifa berri hauek izango die, bidezko hauak etxebizitza bakoitzean bizi den pertsona kopuruan oinarrituta egongo dielako. Uraren bultzatu behar duguna da, uraren kontsumo arduratsua eta neurrikoa egin behar dugu, eta uste dugu tarifa sistema berri horrek justuago izateaz gain horretan lagunduko dauela. Azken finean, bakoitzak ordainuko dau
uraren tarifa etxe horretan bizidan jendiaren arabera. Eta kontsumo aurrezkiak nabarituko die fakturan, eta alrebez, kontsumo gehiagikeriak bebai faktura nabaritu egingo die. Gaur egunean gertatzen ez dana minimo sistema bat daukagulako. Beste puntu garrantzitsu bat datorrena gure proposamenean da, hobari sistema progresibo bat ekartzen dugu onartzera, eta hobari sistema progresibo berri honen helburua da, gutxien daukatenak gutxiago ordaindu dezaten. Oso berrikuntza handia da, gure ordenantzetan txertatzera goia zen hau, eta hasiera baten, esparru mugote baten aplikatzen hasiko gara. Zerga eta tasa konkretu batzutan, baina bai da gure borondatia etorkizunean esparru hori irekitzeko intentzioa daukagu. Honetaz aparte, gure proposamenetaz aparte, teknikarien proposamena datoz, horrek behontzat emuten dugu, eta teknikarien eta gure proposamenetaz gain, PNBk egindako proposamenak ere txertatu ditugu gure proposamenean, eta ez ditugunako onartu, PNBen proposamenetatek ez ditugunako onartu, arrazoituta eta oinartuta dare. Eta orduan paskonaz azaltzera, PNBen proposamenetatik zeintzuk ez ditugun onartu, eta beste guztiak onartzen dugulako. Ez dugu onartuko kirolegiko tasak izostia. Arrazoia da, zerbitzuak oso defiziten daundia dauko, eta hurrengo urtietan egin beharko ditugun inbertsio handiek tasaren berrikuspena ekarriko dabielako ziur, eta bidezko da tasaren egokitzapena polik-polik egitea, kolpera egitea baino. Iaz zaborrarekin gertatu jakuna berri ez gertatzeko. Ez egin behar izateko 1,28ko igoera bat kolpian, legia 2022 zanean. Uraren gaian, bestein beste, ezin dugu uraren tasa izoztu. Ura iaz ez ginoan igo, zaborraren tasa asko igo ginoelako, baina urten igotzera derrigortuta gaz, gutxienez IPC errekuperatzeko, eta sarrera eta irteen artean daukugun arrakala murriztu behar dugulako, eta azken urtietan kontadoreak aldatzen egiten ari garen inbertsio handia neurri baten errekuperatu behar dugulako. Zaborraren tasaren inguruan, lege betekizun bada tasaren kopurua eguneratzea eta hor ez dugu beste aukerarik, eta tasaren beraren izarearen inguruko eztabaida, eta etorkizuneko tasaren inguruko eztabaida hori, mankomunidadean bideratuta dago, mankomunidadea hasita dago mahai tekniko politiko baten bidez, etorkizuneko tasa berri horren diseinuan, ez duguna da ahaztu behar da, legiak zerbitzu autofinantziatziaz gain eskatzen dauela, exigitzen dauela, tasa izin behar dela zaborraren, sorkuntzaren proporzionala, orduan, ez dakiz epetan, baina mankomunidadetik etorriko da tasa berri baten proposamen bat. Legera egokituta bai autofinantziazioaren inguruan, eta baita sorkuntzaren arabera. Orduan, usten dugu, zaborraren tasaren inguruko eztabaidarako gune egokiena eta foro egokiena mankomunidade bera dela, eta han gertatuko den eztabaida eta erabakiak onak ekarriko ditugu ondoren. Eta PNVek inako proposamenetatik onartu ezin dugun azkena da, hobari sistema progresiboaren inguruan eitzen dana. Gure hobari sistema berri hau, sistema integral bat da, eta dau pentsatuta tributo guztien dako. Eta sistema aldaketa guztiak ekartzen dabien moduan, agian implantatzen da lehenengo urtean desakuste txiki batzu sortu lehizke, baina bere osotasunean begiratuta, sistema izango da bat eta bakarra tributu guztien dako. Hori horrela, argi dau, udal gobernutik prestutasun osua azaldu dugula ordenantza fiskala negoziatzeko eta proposamen berria txertatu ditugun bezala, eta horren ari desle da, txertatu ditugula gure proposamenetan, eta ez dugula eskatu hortarako udalbatzaren babes botoaren baldintzarik. Pentsatu dugu, proposamen horrek ona diela eta bideragarria diela eta egokia diela herritarrendako oroar,
Eta hola jogu, eta hola ekartzen dugu batzar honetara. Aritz, zuk? Aritz Murua. Arratsalde guztioi. Buenas tardes a todos. Según datos que nos han pasado desde la Diputación y Mancomunidad, en torno a la recogida de basuras, nos dicen que pagamos mucho más de lo que deberíamos gracias al sistema de recogida diferente puerta a puerta de Antzuola y Oñate. Lo cual quiere decir con todo esto que los habitantes de Arrasate estamos asumiendo un coste adicional en la recogida de basuras derivado del sistema puerta a puerta que utilizan en Antzuola y en Oñate. Estamos hablando de casi el doble de lo que cuesta la recogida de basura por contenedor. Como alcaldesa de este pueblo y siendo la mayor representante de Arrasate, creo que te corresponde a ti, Maider, velar por los intereses de los ciudadanos y por eso desde el PS de Arrasate exigimos al gobierno municipal que aclare estos datos con la mayor brevedad posible y de esa forma tengamos datos reales en los que poder basarnos. Dicho de otra forma, nuestra recogida de basuras en este ayuntamiento se acordó que fuese por el sistema de contenedores. ¿Cuál es nuestra sorpresa? Que pagamos el coste adicional de 2 pueblos mancomunados. ¿Se les ha preguntado a los vecinos de Arrasate si quieren asumir este sobrecoste? Joseba Espeleta. Aritz, esan dut zutelen mankomunitatean mai bat sortu dela, mai tekniko-politiko bat, gai hori aztertzeko eta besteak beste datuak lortzeko. Mankomunitateak ez dako daturik. Benetan esate dut, datu horrek ez dakin nondik eta dozuen, ez debagoieneko mankomunitateak bintzatez, ez dauzka. Horrek izan lehizke zuen estimazioak, ez dakizen nondik eta dozuen datuak, eta ze datu dien, baina mankomunitateak ez dauzka. Eta bai esango zut, mankomunitatea dabiela lanian, datu horiek lortzeko, oin lehiaketa berri bat atalabidara, zerbitzua atalabida lehiaketara, eta datu horrek nahi dugu eukigu bai. Orduan, zuk esaten duzun hori doble eta ez dakizer, benetan ez dut, mankomunitatean datu hori ez dauela. Ez dau. Eta danak izan lehizke, ez dakizer zeintzu dien zuen estimazioak. Datua duzko gunean, klar, ez datuko dugula. Ez datuko dugu mankomunitatean, 8 herrien artieko erabaki bada. Mankomunitateak besteak beste elkartasun printzipioa be badauka, eta hori be, mai gainean eduki beharko dugu guztiok, ze gaur holan baldin bada zerbitzu honetan, etorkizunean beste zerbitzu baten beste kontrakoa izan like. Bai, Aritz. Bai, gauzatxo bat bakarrik, Joseba. Yo los datos no me los invento. A mí me ha llegado de Diputación, de Mancomunidad, del nuevo contrato. Entiendo que ha podido llegar a todos. Si a ti no te ha llegado, pues lo desconozco. Pero vamos, eso es lo que me ha llegado. Aritz, es que si no nos ha llegado a nosotros, ¿cómo os va a llegar a vosotros? Si la representante del gobierno del Ayuntamiento de Mondragón ez badauko datu hori berak parte hartzen dauenean mankomunitatean, berak erantzun mutu gobetu. Bai, garazi. Hau uztot behin da berriz aipatu dugula, gaur egun martxan daukagu lizitazio bat, estintzioena desagregatzen datuak, eta lizitazio berriari begira, desenteko datu gehigarri bilketa eskatzen dutzagu, esleipendun izango da horri. Ez da lizitazioa bukatu, ez daukagu esleipendunik, beraz, esleipenduna daukagu momentuan, datu bilketa sistematiko bat eskatu jako oinarte dauzkagun datuetatik aparte. Precisamente nahi dalako datu guzti horrek eukita mai gainean mai tekniko-politiko hortan lanketai. Datuak baldin badie, lizitazioa tara daneko dokumentazioan da zenak, godosun moran estimazio bada eta langilei buruzko datu batzuk sartu die, baina horrek ez die kalkulorako behar dien guztiak. Eta mankomunitateko teknikariekin hitz egin da, datu beharra aipatzen daue behin eta berriz, eta horregatik diseinatu dienean edo redaktatu dienean plegu berriak bilketa sistema berrirako eskatu jatie etorkizuneko esleipendun horrek aurkeztu beharko dituela datu zerrenda luze bat
eta irekite izten da, edo zen momentutan mankomunidadetik datu gehigarriak eskatu alizateko kalkulo horreik egiteko. Orduan, esan dutzu Josebak, datuak dauzkagunean, mai gainean jarriko ditugu danak, eta teknikariek egindako txostenen oinarrian, eztabaidatuko dugu. Bai, Ander Garai. Zalde ondan hoi. Bueno, urtero bezala ordenantza fiskalak tokatzen diez onartzia urrian, urtarriaren batian martxan egoteko, eta bueno, Josebak berak esplikau dau euren proposamenak eta guriak, baina errepikau ingo ditut esplikatzeko moduak bai ezberdinak izan aldierako. Azken udal gobernua proposatzen dozue 1,2 igoera orokorra, zuen politika fiskalarekin jarraituz, guztira 1,9 igoko diez ibia zabortasa, zabortasa 1,10. Igoko da 1,9 ibilgailuena plusbaliak IAE 1,6 ibia, hori da, politika hori jarraitzearen jarraitzuta, pues, la suma de los 3 años. Zaborrian 3,6 oinguan proposatzen dozue, uran 1,5 eta progresibidade taula berri batzuk. Besteak beste. Esan dozu, garrantzitsua dala, udala pizkate udaleko finantzatzeko udaleko zerbitzuak, eta bueno, hor bai nahi dut pizkat separau zer diezen zergak eta zer diezen zargak, eta zer diezen tasak. Ze bueno, jakin biharra bai da, efectivamente horrekin finantzatzen dala udalak ematen dauen zerbitzu eta inbertsioak. Hori da, finantziazioaren zati bat, aurreko urtean berdina esan hauen. Badau, beste zati bat, foru fondotik etortzen dana, eta beste bat, inkluso diru laguntzetatik. Baina bueno, hor badaz aukera ezberdinak. Bai, azaldu biko da jendiari Arrasateko udalak bere zergetan praktikamente topean dauzela gehienak. De hecho, batzuk ezin diez igo, ja topean dazelako. Eta beste batzuk, bai, azkenengo urteko bilakarekin, iritsiko gara baita topera. Orduan, klaro, ze presiño fiskal daukon Arrasatekoek kontutan eukibida. Tasak, bueno, tasak da, zerbitzu bat emateagatik kobratzen dana. Kiroldegiaren tasan jarri dozu indarra, efectivamente guk eskatu dugu ez igotzia, lehengo instalazio berri eta duinak, eta gero ikusiko da zerritzen da, baina lehengo instalazio berri eta duinak bihar da Arrasatek. Eta horretik aurrera, igoko diezen eroez prezisuak, bueno, ikusi biharko da. Hemen herri hontan inbertsioak egon di azkenengo urtietan oso potentiak, kulturola bat, kulturola inda, eta euskaltegiko prezisuak ez die igo, Orduan esan nahi dut, prezisio tasa hori igo eroez izango da gobernuan dauenaren erabakia. Zuk esan zinun, 130 gora igo beharko dala. Etorkizunean, EH Bilduk esan zauen, kiroldegiko tasa 130 gora igo beharko dala. Ikusiko da, zesan duten moduan, inbertsioak indiez, kulturola da, esan guratxuena, kulturolagatik egon zan inbertsio potente bat, horre euskaltegia dau, eta euskaltegiko tasak ez die igo. Orduan, igoko diez, gobernuan dauen alderdiaren borondatearen arabera. Hori lerena. Guk proposatzen dugu, igoera orokorra ez itxia, aurreko urtean proposatu gaunuan, eta aurrekoan bezala, Arrasateko udalak urtetik urtera daukona da. Zer osor eta soberakin handi haua. Aurreko urtean nona etorren nintzenian, ez nagoen 12 milioikoa, urten 16koa. Urren urtean etorriko nazte, igual izango da 20 milioi eurotakoa. Eta karo, esaten duzuk, ez gainera hau bihar dugu finantzatzeko gastuak, baina ezkegero, irailean egonda, enteratzenaz, eskatu dela mesedez, udaletxeantako gastuak, kontrolatzeko urtea mailara arte. Gastuak onartuta da zenak, aurreko entuetan esan nahi dut urtea. Zieran onartu zienak, pleno hontan, amonboi platillo prensan saldu zinutenak, proiektuak, baina horko batzuk, esan da, mesedez, contención de gasto. Baina gabiz igotzen bebai zerga eta tasak gaur. Ura guk ez dugu proposatu ez igotzia. Guk ura proposatu dugu igotzia patzuergoak Arrasateko udalari igo behar dotzena dela 2,3. Eta Arrasateko udalak berari 2,3 igo behar dotzen tasa erabaki dago igotzia 1,5 Arrasatearrei. Ez kasadoz horrekin, hori planteatu gauen. Gero obari sisteman esan dozu, eta guk planteatu gauen, obari sistema berria
progresibidadean hitz egiten zuen, hobari sistema berria, itzen dana da, gaur egun existitzen diezen 3 tabla aldatu, gaur egun existitzen diena, esan duzu, esparru mugatu baten txertatzen dela, 3 esparrutan, ibian, ibilgaioetan eta kiroletan, aurten ja existitzen diez, ibian, ibilgaioetan eta kiroldegian, indana da, bueno, beste planteamentu bat ekarri, eta beste tabla bat, aldatu itzen da tablak. Eta guk proposatu gauenan zan, gutxienez gaur egun existitzen ziren, obari horiek mantentzia, eta hortik gora jutia falta itzen badau. Eta 10 kasuak, baina eske, 4 pertsonako familia unitate bat, 30.000 euroko diru sarrera daukona, kiroldegian, gaur, 2025an, ordaintzen dau 81,75 euro. Zer dauko 175ko obaria. Datorren urtean, ordainduko dau, 183,50 bikoitza. Orduan, eskatzen gauena, esan aldatzia tabla guztiak, zan gutxienez base moduan hori hartzia. Ze, ikusten da, batzuk, afektabak izango diela. 4 pertsonako familia unitate bat, 30.000 euroko diru sarrerekin. Eta zabortasarena, datu horrek, kontratu berrirako, eraman diez, separauta, jarri da, zenbadan, zabortasaren presioa, atesateko jasoketagatik, kontenedorez, zenbat kostatzen dauen, Holanda, datu horrek daukogu, dano jaso gau datu horiek, zenbat kostatzen dan kamioien inbertsioa, zenbadan, eta datu horietatik eratorrita, ateratzen da, kalkulo bat, eta guk esan gauen, gure ustez, datu horien arabera, arrasatearrak dabizela ordaintzen zabor tasagatik gehiago. Kobratu duzku aste honetan 78 euro, urrengo urtean 80 euro kobrauko dau. Eta guk uste dugu, 80 bider 260. Eta guk uste dugu gutxi hau izemiko zela, eta eskatzen gauena da, lanketa bat, eta borondate bat. Eta borondate politiko bat. Ze nire izaten baduzta, arrasateko EH Bilduk, berak mankomunitatean defendiru bidauina dela, efectivamente, atesatekoa daukien agarestio bada, gehiago ordaintzeko eta arrasatearrek daukien sistemagatik gutxiago ordaintzia, beste goza bat izango zen. Hori da borondate politiko bat, hori mai gaineratu nagoen bebai, azkenengo batzordean. Arrasateko udalak, EH Bildu eta Podemos osatzen da zuen udalak, hori konprometitzen bazarete publikoki esaten eta gurekin adosten, bai, gure posizioa izango da hori. Beste goza bat izango zen, esan zinun ez dakitzuela, orduan. Ba guzti horrekin, ez dugu ikusi gure proposamenen zati handi bat, txertatuta, eta ez dugu ikusten egokiak diezenik proposatzen dozuen ordenantza fiskalen moldaketa hauek. Esan dozu, guri ez eskuak dala arrazoitua eta oinarrituak zure ikuspuntuaren arabera. Osa, esan nahi dut, ematen dago esan dozula, ezin dio onartu, ez dau borondaterik onartzeko, bale, hori da, gauza bat, baina onartu aldi ez, urtasa igo zeike 1,2, 1,5, 1,10, 1,0. Osa, esan nahi dut, hori da borondatearen arabera, ez da horrela dalako. Horbe bai, lanketa bat indeike, urtasaren kostia zein dan, ezaktua, zemat ordaintzen bakoitzak, zein dan defizita, beste ez gau jokatzen datu horiekin. Duan, realitatea zein da, arrastiko udal gobernuaren proposamena da, igotzia berari igobida, baino gehiago. Eta gu horrekin ez gazadoz. Hori, ura ez dugu izoztu, lan esan dozu izoztia ez guk. Proposatzen gauena da, aplikatzia udalak jasango dauen aldaketa hori ez. Eta horregatik, bereziki, uste dugulako ez diela arrasaten dako egokizenak diezen ordenantza batzuk, ze ordenantza fiskalak dokumentu tekniko bat izetiaz gain oso komponente politikoa handia daukon dokumentu bada, ezin dugu esan ez, hau dokumentu tekniko bada, ez? Hor, erakusten dau, zein dan bakoitzaren zerga politika, uste dugulako arrasatek beste norabide bat bihar dauela zerga politika orekatu hau bat, garden hau bat, eta pertsonengan zentratua, aurka bozkatzen dugu. Eskerrik asko.
Eskerrik asko, Ander. Bate berbein bidau? Bai, Garas Etxeberria. Nik azalpen batea aritzei esan dutzeten moruan Anderri komentatzeana, dokumentu tekniko, dokumentu hori esan dutzetena eskegita dago kontratatzailearen profilean, eta jasotzen da langileen kostu bat, eta hor diferentzia bat egon leike, baina batzordean komentagoa moruan, badaz beste kostu batzuk kontuan hartu behar dienak, eta Arrasateri gutxiera bate ekarri lekioken kalkulo bat einezkero, igual aldameneko herrixari igotze jako, eta ez atezateko sistemakin, igotze jako pila bat kamioiak, sistema bilketa, optimizazioak, berziklatzeak, eta barrekin. Aparte, badakizue dagoela bilketa eta gero kudeaketa bere iztere kopuruaren arabera kalkulatzen da, eta hor desberdintasunak egon lizke beharri batetik bestera. Eta lehen esan dutzuetena, datuak bilduko ditugu eta datu horrek kalkulo baten sartzen die, eta kalkulo horrek eitzen dienean hitz egingo dugu. Baina gaur egun dauzkazuen datuekin, hola beste barik botatzia, jetxi beharko geukela, tasa bat, erdira, niri oso abentura pentsatzen jat, ni zenbakitan ez naz oso aditua, ez da nire fuertea, onartu behar da, baina hola beste barik, inungo kalkulo eta proposamenikeen barik, esatia bota duzuena, ez dakit. Esan dutzuet, azterketa martxan dauman komunitatean, eta azterketa horrein datuak dauzkagunean, emango die, eta uste dut oin arte, eman ditugula datuak inongo arazo barik, ditugulako mankomunitatean zuekin, EAJakin behintzat, bilera bat eskatu jakun azalpen guztiak emateko, eta guztiz mai gainean jarri dira informazio guztia, eta bilera horretan azalpen guztiak eman die, eta aurrerantzean berdin. Beti presgaz han jasotzen dien datuak, eta han jasotzen eitzen dien lanketak partekatzeko. Eskatzen dutzu, oinartu eskatu dutzu bezala, einde egun lanketa, jasoide egun datuak ondo, eta datu horren baitan hitzeien daigun. Besterik ez. Bai, Joseba, Espeleta. Bai, ez dakit, gauza asko esan duzu Ander, eta nabardura batzuk. A ber, presio fiskalaren inguruan, Arrasate ez dakit, muten daudala Republika Komunista de ez dakit zer. Zu jakin beharko zinuke, gure sistema fiskalaren arkitektura 1989koa dela, gure tributuak arautzen da bien foru arauak 1989koa diela, eta ez diela eguneratu. Orduan, ia Gipuzkoa guztiko herrien realitatea da, zer askotan topian gauzela. Baina ez gu, danok. Ez da balizo horrek ezetako bez, baina da, 89ko arkitektura bat geratu da oso zaharkitua. Ein ja, oin, reforma fiskal bat, baina ez die esartu udal tributuak, beste zerga batzutan adostu duzue batzar nagusietan reforma bat, baina hor ez dozu esartu udal tributuen reforma. Eta udal tributua geratu die 1989ko arkitekturarekin eta horren tope guztiekin. Eta hori realitate bada. Ez gara gu bakarrik, ia udal guztiak die hainbat zergatan topian darenak. Gero, ez dakit, harrigarria petzeta jat, obari sistema berriaren inguruan indozun gutxiespen hori. Esan dut, bakarrik aplikatuko dugula hasieran esperientzia moduan, 3 tribututan eta esparru konkretu baten. Ikusteko, esperientziak mungo dozkulako ze maitza muten dagoen. Eta gure bolondatia da, ahalik eta tributu gehixenetara zabaltzia. Baina latabe, aplikauko dan esparru mugatu horretan, bere eragina, ezin jogu gutxietzi. Gaur egunean, 2005an ematen dugunetik, bikoitza baina diru gehiago emungo dugu obari sistema berriarekin. Kopuruetan, bikoitza baino gehiago.
eta ez gainera bakarrik kopuruetan. Jasotzaileen artean, jasoko daube, gehixen gutxien daukienak. Orduan, ez da iraultza bat, baina bere txikitasunean inpaktu handia dauko pertsona askorengan. Eta da, hasiera bat. Saiakera berri bat, eta esperientziak erakutsiko dozku, merezi dauen, ez daue merezi, ondo jogun, edo zer hobetu behar dugun. Baina, hasieratik ja, gutxiespen horrekin hastia, oso tristia betzetan bat. Eta gero urarena. Ez dakit. Egia da, gu udaletxera etorri inanetik, 2023-tik, ura igo dugu. 23an 1,5, 24an 0, eta 25an goia zigotzera 1,5. Hori da, 3 urtean 10,5ko igoera. Baina 3 urte horietan, ur kontsortzioak, ura igo dozku 1,27,83. 23tik 24 igo zozkun 11,73, eta guk igoinean 1,5. 24tik 25 igo zozkun 11,88, guk igoinean 0. Eta urten 25tik 26 igo behar dozku 2,56, eta guk goia zigotzera 5, 1,27,83 horretara 10,25tik gerturatzeko. Orduan, zerbitzuaren bideragarritasun ekonomikoaren ikuspegitxi bakarrik, tasa guztiz justifikauta dago. Eta kapia gure gozu jakin, 2023tik 2026ra aurten 1,2 igotzen bali da, kapia igoko da 1,8,11. 23an igozen 3,1, 24an 2,8, eta aurten gure horrek uspena da 1,2, 8,11. Guk igoko dugu gura, bai, 2 punto eta 2,14 punto gehiago. Baina konsortzioko gura igo jaku 27,83, 1,28 isa. Bueno, ez dakit, izto gehiago apuntau eta zerbait gehiago bali madau erantzuteko gure oso, ez aidazu. Kepa Urteaga. Baini, nabarduratxo bat uraren kontura, Josebak esan dakoaz aparte, dana esan inbar dugu, gu bakarrik gaude altan, ur konsortzioarekin. Beste gastu guztiak udaletxe honen gainean jausten dira. Hori badakizu, horrela gaudela. Orduan, gauza bada, zenbat igotzen dan ura, eta gero, adibidez, daukugula ontxe bertan martxan, danok horrela onartuta, 1.200.000 eurotako inbertsio bat kontagaioak aldatzeko. 1.200.000 euro, ez da gutxi. Eta hori be, finantziatu inberko dugu. Ezin duguna eginda, argudiatu igotzen dozkula patzuergoak kantiade bat, azkenen gortekoa. Esplikatu dutzu Josebak azkenen gurtietan zenbat igo dan, Igoera hori ez egiteko, ez justifikatzeko. Soilik altako ura da igotzen dozkuna konsortzioak, beste gastu guztiak gure gain jausten dira. Esatia bakarrik igotzen dela 1,2 eta 1,5, ez da errealitate guztia esatea. Errealitate guztia esatea, beste gastu guztiak guria diala. Patzuergoan zerbitzu integralean dauden herrisek badaukie dana sartuta, baina gu ez gauz zerbitzu integralean sartuta. Orduan, errealitatea ez da zuk esan dozunaren, ez da hain fedagarria zuk esan dako datuak. Bai dia egisa, altaren ura eunoki bigotzen dela, baina beste guztixa ez. Bai. Ander Garai. Bai, ni baina bardura batzuk ingo ditut. Garazi, bai, efectivamente, esan duzun moduan, datuak egon badaz, biher dugu datu gehiago, eta hortan lanian dabil mankomunidadia, eta nik ez dut esan momentu baten bez, mankomunidadiak daturik ez dagoen nik eman, esan duten lehenko gauzia da, mankomunitatetik jaso dutela datuak, eta bileran egon ginen, eta bileran bertan bebai, ni gai hau atera nagoen, dela hilabete pare bat. Niri galdera baten erantzuna geratu jat, udal, EH Bilduko eta Podemoseko udal gobernu hau konprometitzen da, datu horietatik ateratzen bada, Arrasateko herritarrek ordaintzen dabila zaborragatik gehi hau burrukatuko dauela gutxitzeko zabortasa, hori da galdera. Hori da galdera. Porque hor dau asuntua, porque ikusiko dugu datuak datozenean, EAJak bai burrukatuko dau, Arrasatearrek gutxia ordaintzeko zaborra. Joseba, gero,
oso abila zara, ez? Arrasateko udaletxeko zerga eta tasaga bizitz egiten eta foru araua eta erreforma fiskala, eta zuek aurka euskatu zinuten erreforma fiskala, por cierto, eramaten duzu. Bai, realidadia da Arrasateko udalak daukola presio fiskal altua, porque dau maksimotan gehienetan. Da errealitate bat. Eta bigarren errealitatea da, urtero sobratzen jakola diru gehiago. Eta hori da errealitate bat, diez, datuak. Horrek esan nahi dau, ez dauela gastatzen urtian zier, errekaudatzen dauen dana. Esan duten moduan, Arrasateko udalak errekaudatzen dau. Zerga eta tasetatik, baina baitxa foru fondotik. Por cierto, foru fondora etortzen dan dirua, erreforma fiskal berri horretatik bebai dator. Porque hortik etortzen diez, jasotzen dauena gainontzeko zergetan. Orduan, Arrasateko udalak dauko zerga topietan, zerga eta tasak. Hori da realitate bat, hori da un dato irrefutable. Eta Arrasateko udalak dauko urtetik urtera soberakin haundixaua. Eta hori da un dato irrefutable. Eta esan dut hasieran bai, eske behar dugu datozen inbertsio guztietarako Arrasateko udala nik dakidala urtero onartzen dago aurrekontu bat, por cierto, urtetik urtera handiagoa, 58 milioi eurokoa 2025koa, eta hor ja jasotzen diez, inbertsio batzuk egin behar diela, eta aurrera eraman behar diela, baina eske gero heltzen da iraia, eta esaten da gastuekin kontuz, contención de gastos. Orduan suborduan zeterako gabizigotzen. Ez da bolako dirua, Oso zen, contención de gastos, hombre, contención de gastos de unos gastos aprobaus legealdi, urte hasieran, aurreko urteko amaieran, eta herritarrei esan da, egingo da hau, egingo da bestia, eta gero paralizau itzen diez. Hori zertarako, igo zertarako, gero zeta diru gehiago geratzen da. Eta gero, esan duzu, ura igotzen duzkula euneko ez dakizen bat, klaro, baina eske hemen gabiz igotzen tasak generalian euneko 2. Guztira euneko 9, azkenengo 3 urtietan. Eta daz, tasa batzuk, tasa horren kostia oso zaila da kalkulatzia, ze da langileen soldata. Eta azkenengo 3 urtietan langileen soldata ez da euneko 9 igo. Orduan, alde batetik esaten duzuna, eske guri ura askoz gehiago igo jaku, beste gastu batzuk ez. Osea, hor dau, errealitatea da Arrasateko herritarrek urrengo urtean gehiago ordainduko dauela. Eta gu, orokortasun baten barruan, horrekin ez gazadoz. Horregaitzi buskatzen dugu aurka. Eskerrik asko. Bueno, inork ez pedago ez erresan bier. Bai, barkatu. Pizkat garria iruditen zaitez handerren alarmismoa, ez? Igoera gehienak pertsonarekiko hilabetean ez dira materializatuko euro batera gehienak esan dute. Euro batera. Eta gero esatea plenora etortzen zaretela proposamen batekin, baina gero batzordetara beste batekin, ez? Batzordean 6 proposamen aurkeztu zenituzten, 6 horretatik bat partzialki onartu genuen, 3 osorik, eta 2 Josebak azaldu du, zergatik ezin ditugu onartu. Eta gero plenoa heltzen da, eta dana gaizki. Gero, lehenengo aldiz, fiskalitate progresiboa aplikatzen da udaletxe honetan, eta EAJ orain gehiago eskatzen du, baina, euki zenuten ez, 2 ilegali eta ez zenuten ezer egin honen inguruan. Orduan, ulertzen dut, komeni zaizuela, ez, posizio bezala, posizio hori eukitzea, baina, euki zenuten aukera eta zenuten ezer egin. Eta gero, datua gora eta bera, baina esarete ausartu estimazioak, ez da estimazioak ematera. Zenbateko kostea daka Arrasatek, zenbateko kostea daka beste herriak, besterik ez. Ander Garai. Bai, ingauen. Ibilgailuetan
esan existitzen gu sartu ginenean, ona 2015 urtean, familia ugarientzako obari sistema bat oinindana da hori hobetu. Ingauen eta Alderdi Sozialistak eta EAJak alde bozkatu gauen, zuek eta EH Bilduk aurka. Orduan, ingauen. Ez da egia ez gauela in. Beste barik. Uste otorio bari bat zala eta ez progresibitatea, hau bi gauza ezberdin dira. Baina, bueno, bozkatzera pasatuko gara, batek zer gehiago esan nahi dau. Bueno, 2026ko ordenantza fiskalak hasiera baten onartzearen alde? Ez onartzearen alde? 11 baiezko eta 10 ezezko. Onartua geratzen da. 6. puntua, 2025ko aurrekontuaren bigarren hiruhilegoko exekuzioaren berri ematea. 7. 2025ko aurrekontuaren bigarren hiruhileko kreditu aldaketen berri ematea. 8. 2025ko bigarren hiruhileko ordaintzeko bataz besteko epearen berri ematea. 9. Lankidetza hitzarmena onartzea. Arrasateko udala eta Mundukide Fundazioaren artekoa. Mozambike programa 2025-2028 epean finantzatzen laguntzeko. Mundukide 2002 urtetik ari da lanean Mozambike iparraldeko landa eremuko biztanleen garapen sozioekonomikoa bultzatzeko asmoz. Udalak aurrekontu orokorraren zenbateko bat nazioarteko lankidetzera bideratzen du. 2019tik geroztik, Udalak Mundukide Fundazioari lankidetza hitzarmenaren bidez, zuzeneko laguntza ekonomikoa eman dio Mozambikeko iparraldean landa inguruneko herritarren garapen sozioekonomikoa bultzatzeko asmoarekin. Horiek horrela, ongizate batzordeak honako hau proposatzen du. Lehenengoa, onartzea lankidetza hitzarmena, Udala eta Mundukide Fundazioaren artean. Mozambikeko Niasa eta Cabo Delgadon garatzen ari den proiektuaren finantzazioan Arrasteko Udalak laguntzea xede duena. Bigarrena, hitzarmenaren indarraldia 4 urtekoa izango da, 2025an sinatzen den egunean hasi eta 2028ko abenduaren 31 bitartean. Hirugarrena, alkateari gaitasuna ematea hitzarmena sinatzeko. Hitzartzerik? Onartzen da. 10. Antolaketa alorrean alkateak emandako ebazpen baten berri ematea. 11. Alkatearen ebazpenen berri ematea. 12. Galdera eta eskaerak. Badauz? Ander Garai. Galdera bate. Ontxe terrazen ordenantza eta martxan jarri dala eta garaziri, patinetiendako eta ordenantza itxeko intensinoa badukotzu, ez herritar asko hurbildu jako azkenengo egunetan eta aprobetxau biot galdetzeko. Zotzutentzu? Patinetien eta erabilerarako ordenantza bat. Garazi Etxeberria. Bai, dakizu moruan mugikortasun planeko ekintzetako bat bada trafiko ordenantza idaztia eta hor era guztietako ibilgailuak sartzen die baita be mugikortasun personalerako ibilgailuak deritzon hola dauki izena patineteak, ordan bada ideia dana arautzea. Martxan jartzen garenean joango gara hitz egiten, lehenengo zirriborroa eskatuta dau eta horren gainean hitz egingo dugu. Beste zer? Bueno, orduen bukatutzaten mango osoko bilkura. Eskerrik asko danoi.